Oskar Polanyi antropologoak zioen, merkatu sistema orojale batean bizigaren artean, mugimendu bikoitz batek baldintzatuko dituela gure bizitzak. Bat, boterearena da, liberalismo ekonomikoarena. Joera horrek, bizitza eta lurraldeak mozkin iturri bihurtzeko gozea ezina du. Bigarren joera, autodefentza mugimenduena da. Bizitza bera bezain anitzak dira, behetik lurraldetik baitatoz. Hala ere, jatorri bera lukete. Pertsona, lurralde eta bizitzaren aria desegiten duen liberalismoari aurre egitea. Euskal Herrian ere, mugimendu bikoitz horren tentzioa nabaria da. Lurraldeetatik burujabetzak eraikitzeko joera erresistentea ehuntzen ari da. 1000 aurpegi dituen auzolana. Herrigintza, municipalismoa, kooperatibagintza eraldatzailea, lurralde aliantzak, proiektu sozioekonomikoak. Horiek dira, tokian toki josten ari diren ekosistema burujabea. Azken urteetan, 3 korronte hauen arteko loturak areagotu egin dira. Municipalismoa, herrigintza eta kooperatibagintza eraldatzailea. Badute leku komun bat, burujabetza. Gertutasunak ematen dituen aukerei esker saretu dira toki askotan. Elkarlan horietako batzuk iraunkor egin dira eta egitura bat hartu dute, burujabetza mailak. Bergarako elikadura maila eta Hernaniko energia mailak adibide indartsuak dira. Hernanin, 2021 urtean, Hernani burujabe egitasmoa jarri dute martxan. Helburua, udal eta herritarren artean bizitzaren oinarri diren sektore gaineko kontrola berreskuratzea. Aterki horren pean sortu dute Hernaniko energia burujabetza maila. Bertan koordinatzen dira Hernaniko udala eta 2022 urtean sortu zen Enerkom. Azken hori, herritarrez osaturiko energia komunitatea da, egun 200 bazkide dituena. Hernani burujabe esan dezakegu partaidetza modu berritzaile badala, udalgintza egiteko modu berritzaile bat badala, baina azken batean da tokiko garapena egiteko modu bat. Herriko ekonomia dinamizatzeko modu bat ere bada, ez? Ze helburua da burujabetza klabeetan lan egitea tokiko ekonomia bultzatuz eta nola modu parte hartzaile batean egiten egian bezala, ez? Mahai bat eratzen da nun udala, herriko eragileak eta herritarrak beraiek dauden, eta mahai horren helburua da plan estrategiko bat sortzea. Plan estrategiko horrek bere baitan izango duguna da, sektore hortan Hernanin dauden beharren identifikazioa eta behar horiei nola erantzungo ahal izango zaien, ez? Eta hortik sortzen dira gero martxan jartzen diren proiektu desberdinak. Enerkon da herri ekimenetik sortutako kooperatiba bat. Hernanin jaioa eta Hernaniko biztanletzat autolaguntza tresna bat izan nahi duen kooperatiba bat. Transizio energetiko prozesu honetan. Gehien bat eta arreta berezi bat jarriz egoera ahulenean dauden persona eta kolektibon gantz. Komunitate energetikoak maila lokalean sortzearen garrantzia erabakitzeko gai oso garrantzitsuak daudelako energiaren inguruan da, eta orduan erabakitze puntu horiek edo herritarren esku egon behar dira, guregandik aldaketa gertuena. Eta komunitate energetikoek hori ahalbideratzen du, ez? Energiaren inguruko hainbat erabaki garrantzitsu hartu beharko ditugu bai edo bai urte gutxiren barruan, hor daude bai berriztagarrien proiektu handiak, gure eredu energetikoa nondik nora joango dan, eta hor bide gurutzean gaude, edo guk hartzen ditugu erabakiak, herritarrok, edo gugandik oso urrun dauden erabakitze puntutan hartuko dira, eta ez noski gure interesak edo herritarren interesak begiratuz, baizik eta beste interes ekonomiko batzuren pean hartuko dituzte erabaki horiek. Horregatik hasi ginen bilera batzuk egiten eta azkenean iritsi ginen adostasun batera posiblea zala zerbait egitea arlo honetan eta posibilitate hortan sortu zen Enerkon kooperatiba bezala. Hernaniko komunitate energetikoaren kasuan nahi izan dugu bertan parte hartzea Hernanin osatzen dugun eragile guztiok. Eragilea zitzaiten gaudenean bai herritarretatik hasita, erakunde publikoak, Hernaniko erakunde publikoak, kasu honetan Hernaniko udalak eta Ereñotzuko auzo udalak, eragile garrantzitsu bezala,
beste erraniko enpresa ertain eta txikiak, kultur elkarteak, kirol elkarteak, hau da, Hernaniko sare soziala edo osatzen dugun denok, hartu behar dugu komunitate hontan parte, nahi badegu denon interesak aurrera ateratzea. Udaletxeak ere pentsatzen dugu Enerkon kontuan hartu behar dugula, zeren herritarren parte baten ahotsa gure bitartez eraman dezakegu behar den lekura, eta udaletxea izango litzake leku horietako bat. Energi maila osatu genuen, kolaborazio publiko herritarra bultzatzeko asmoz, ez dezala bakarrik udalak egin dezala proiektuak, baizik eta behar da herritarren parte hartzea, horregatik da kolaborazio publiko herritarra. Ordu, udalak eta herritarrak osatzen dute maila momentu honetan. Udalak bere plan estrategikoa ditu, bere energia plana du, bere ekintza plana du, eta herritarrak antolatuta kooperatiba baten barruan, Enerkon du izena, badauka bere plan estrategikoa baita ere. Energia maila horretan adostu gendun, elkarlana posiblea zala, bete behar hau nolabait izateko bai. Eta hortikan ikusi dugu zein beharrezkoa dan aholkularitza prozesu hau, gure bazkidei, zergatik momentu honetan da, egoera konkretu honetan, momentu honetan, gasaren prezio asko igo delako, eta edo energia oso garesti delako. Eta azkenean izan da zerbitzu bat Enerkonen bidez kudeatu dana, udal zerbitzu bat emanez. Segurenik hori izan da Enerkonetik jaso dugun feedback ero erantzunik aberasgarriena, ez? Jendea sentintzezala gai, behin Enerkonen sartuta eta berain dinamaiketan, ahaldua sentitzen da energiaren inguruko bere iritzi propioa izateko. Bai faktura bat edo kontratu bat negoziatzeko orduan, edo energiaren inguruko beste alorretan bere iritzi propioa izateko, ez? Esan beharra dago, 260 familia azaldu zela energia bulegotik, hiruhilekoetan, eta 250.000 euroko aurrerapena lortu zala bakarrik aholkularitza energetiko horrekin eta modifikatuz kontraktua. Prozesu hauetan gertatzen da ohikoa den moduan, ematen du herritarrok alde batera uzten gaituztela gure jakintasunaren kontu eta dakiten gutxi batzuk omen dira zer dan guretzako ona eta horien esku utzi behar dugu. Guk pentsatzen dugu ez. Ez da izan behar denetan aditua, baino puntu klabe batzuk edozeinek ulertzeko gai geanak jakinda, badaukagu nahiko erabakitzeko zer dan ondo eta zer ez energiaren inguruan. 3 pauso aurre ematen ditugu eta bat atzera egin behar dugu, ez? Ikasketa prozesu bada, momentuz zeinbait puntutan frustrazio txikiak ere egon daitezkenak, baina hainbestera ere ez ganak iritsi, ez? Uste denen partetik badagola borondate handi bat, aurrea joan nahi din, eta orduan uste gauden sektoretan, gauden eragileek ondo ulertzen dugula parean da honak zer eskatzen digun, ez? Orduan, momentu hortan gaude, eta zailtasun, emaitza honak ematen ari da. Jaten duguna garela dio esamoldeak. Hori horrela balitz, Euskal Herritarrak petroleoa, plastikoa eta CO2 izango ginateke neurri handi batean. Kutsadura eta menpekotasuna baitira gure elikaduraren parte. Bergaran, arazoari agroekologiatik heltzeko apustua egin dute. Horretarako, koordinazio esparru bat sortu dute, Bergarako elikadura maila. Bertan arakatzen dira, elikadura burujabetza indartzeko proiektu komunak, eta horiek lurraldera zabaltzeko bideak. Esperientzia komunitarioa oso presente dago elikadura mailak lotzen duen sare zabalean. Irindajan da irabiazi asmorik gabeko kooperatiba elkarte txiki bat. Bergarako 330 familia inguru biltzen ditu eta eskualde mailako 27 bat
ekoizle, ez? Aipatzia, hemen ikusten duzuen denda topagunia dela gaur egun Erindajanek kudeatzen da, eta bere jardunan zati handixena, Erindajan topagune eta denda izatetik haratago, badauka bokazio bat dela eskualde eta Bergarako elikadura estrategian eragitea. Elikadura maixa osatzeko eskaeria gure kanpotik etorri jakun bai Erindajan eta bilera bertara landa garapena etorri izan eskaintza horrekin. Eta bertan parte hartzeko erabaki sartu gentuan izan elikaduraren bueltan dauzkagun erronkei agente desberdinen mai horretatik erantzuteko bide hori oso aukera edo erremintza interesgarria ikusi gendualako, bai. Eta gerora, elikadura maixa osatzen dugu, Bergarako udaleko teknikari eta politikoak, landa garapen elkarteko teknikariak, biolurreko ekoizle batzuk eskubaratzekoak, eta gero ehundu eraldaketa sozialerako bulegoko teknikari eta kideak, eta gero lantalde puntualetan bestelako herritxarrek parte hartzen dabe, izan guraso elkarteak, gero elikadura arloan lan ditzen daben nutrizionistak esate baterako, eta hori nahiz eta elikadura mai orokorrian modu permanente batian kide batzuk egoten gazen, gero gaixan arabera saiatzen ga bestelako elkarlanak herriko jenteakin eitzen. Alde batetik ekoizle horren egoera, errelebo falta badaukagu, beste hanketako bat izango litzake lurrak, hamarkadetan Bergarako lurrik egokixenak edo etxe bizitzak eta industriaguniak sortzeko erabili izan dienak, eta momentu honetan ortogintzarako lur egokirik ez daukagu, gabezia hori badaukagu, eta beste alde batetik kontsumitzaileen ikuspegitik, bai. Momentu honetan elikaduraren burujabeitzan gure herrisa oso zaurgarria da, Euskal Herrisa da bere horretan, baina Bergara bai, eta modu baten hiru hanka horrek lantzeko oso erremintza interesgarria zela ikusi gendualako, eta hortik gure apostua. Ehunduko testuinguruan eta ehunduko teknikoen lana da, elikadura mai hori, elikatzea eta publiko komunitario hori gauzatzeko daren aukerak, trabak eta horre danei bide motia, ez? Nik esango nuke ehundu, nagusiki eta helburu orokor moduan dela, bere horretan marko bat eskaintzea eta tresna bat, Bergara bizigarriago bat itxeko eta Bergara arrontzat bizion hori praktikan jartzeko modu bat edo. Eta horretarako markoa dago egituratuta, hein handi baten ehun komunitarioa presente egonda, eta hori itzen da ehundun bidez, eta gero Bergarako udalak jartzen du finantziazioa eta hitzarmen marko baten Bergarako udala debagoiena 2030 eskualde mailan eta eskualdean inaldian gauzak, debagoienean, edo Bergaran herri moduan inaldianak hor alineatzeko moduan marko hori elikatzen dau. Olatukopek bere ekintzailetza sozial kooperatiboan ikuspegitik eta beste herri batzutan dauken trajektoria eta bestelako proiektuetatik eta marko hori elikatzen dau. Eta azkena, UESI MU, lanki kooperatibismoan ikertegian bitartez, kooperatibismoan jakintza eta egun komunitario hori presente egoteko eta tresna komunitarioak sortzeko bere jakintza ipintzen dugu. Eta hori da, esan digun, ehundun markoa edo, ez? Bere horretan markoa da, baina eraberian izen nahi dau tresna bat, ez? Tresna bat, nun ari ezberdinak, eta arisak esaten duenean dira gaur egungo erronkak edo, ez? Hinduak eta zela erantzun horrei, lankidetza publiko komunitariotik, hori dana praktikan jarriko da bena, ez? Trantsizio sozioekologikoa izela aurrein eta zela gaur egungo erronka horrei, herritik erantzun, ez? Elikadura maixan garen bakoitzan posizioa ezberdina da, lanitzeko modua ezberdina da, eta saiatzen ga erritmo horredanak sintonian ipintzen beba, Herrixan egon aldi bestelako agente batzuk, udala, landa garapena edo beste hainbat eragile, bestelako rekurso batzuk eta bestelako gaitasun batzuk auki alde benak
bai herritarren gana aiatzeko, baina baita beste bitarteko batzuk mahai gainean ipintzeko, ez? Nik udalak ikusten ditut alde batetik die herritzik gertuen daren administrazioak, eta horrek bai emoten dozku beste administrazio batzuk ez dauzken aukerak dauzkagu udaletxetatik herrixetan eragiteko eta eragileekin elkarlanak sustatzeko. Ezagutzen dugulako gure herrixa eta herritarrek gertukoen gaitzuelako bai. Bakoitzak beretik aportatzen dago asko, ez? Kasu honetan ere Indajanek beretik asko aportatzen dago, baina ekoizliepe asko aportatzen dabe, eta nik uste dut udalape bere hitzeko modutan eta bere baliabidea jartzen ditzunean aportatzen dugula bai. Eta nik uste dut berazgarritasuna hortik datorrela bai. Ze begirada asko zabaltzen dago. Kompetentzia dauzka, ez? Udal batek elikadura estrategia baten eragiteai begira, hor bide bat inbiarra dago, ez? Edan artean hausnartu biharra dauko, eta bertan parte hartzen dugun eragile bakoitza, kolokauia da, bere funtzioak identifikauia ditu, eta guzti horrek eskatzen dau, zu txikixan inbiarreko lan bat, eta askotan guk, gure hausnarketetatik eta gure gogo hortatik, askotan nahi ditugu gauzak, ez? Azkarrez, baina ikusten dugu, behar hau aldin badago, ingo dugu ekintza hau edo ingo dugu antolatuko dugu hau, eta danak ez dau, edo jende guztiak edo eragile guztiak ez dabe berdin funtzionatzen, ez? Eitzeko modua nik esango neuke ez dala hemen eta oin asmatzen. Osea, bai dala, komunidade batek, herri batek, eskualde batek, edo herrialde batek biharra daukanean asmatu izendan eta historikoki egondan erramintza dela autoeraketatik ero autogestinotik, dauzkoen biharrak abordatzea. Hemen, gaur egun testuinguru honetan ikuspegi honetatik izen alda berritzailea, asko jarduten duelako lankidetza publiko komunitarioaz, teorikoki, diskursiboki, Gipuzkoa mailan, hor dago etorkizuna eraikiz, hor dare hainbat elementu berri, Arantzazu labek asko berbaitzen dau, Telesforo Monzon labek asko berbaitzen dau, eta hortara begira, uste dugu, ehundukin aldabela ekarpena. Elikadura burujabetzan inguruko mugimendu asko, bai Euskal Herrixan eta bai herrixanez, herritarren gana zuzendu dira, ero herrigintzara bideratu dira, baina dare erabaki pila bat administrazioan teiatu pian darenak, eta espalin modu hori mobitzen, espalin modu hori planteatzen, ez da etorriko, ez da etorriko zerutik, orduan guazen begiratzera zer egin alda, udaletik, zer egin alda herritik, eta guazen hori dana martxa jartzera. Garren urteko krisi kapitalistak arrakala ugari handitu ditu. Horietatik, ekonomia ulertu eta egiteko forma berri bat erditu da Euskal Herrian. Ekonomia sozial eraldatzailea. Azken hamarkadan ikusgarri egin den planteamendua. Batik bat, olatu COP sarean eta COP fabrika programaren edapenari esker. Polo kooperatiboek eskualdean diren ekonomia sozial eraldatzaileko eragileak saretzen dituzte. Behe Bidasoako BDSko eraldaketa fabrika eta Goierriko Biziola adibide bezik interesgarriak dira. Lehen begi kolpean Biziola zer den ulertzea ez da erraza. Fabrika berreskuratu bat da, baina ez da espazio bat soilik. Tokiko produktua eskaintzen duen kooperatiba da, baina ez da kontsumo talde bat soilik. Bertan, tokiko garagardoak dazta daitezke. Eta kontzertu zein hitzaldia gozatu. Baina ez da areto bat ere. Egitasmoan, herritarrez gain, elkarte, sindikatu eta udalek hartzen dute parte, baina ez da aldarrikapen baten baitan sorturiko mugimendua. Kooperatiba integral batean antolatu dira, baina jarduera ekonomikoa bitarteko bat da, ez helburua. Etorkizunean, eskualdeko kooperatiba eraldatzaileak bertan egotea aukera bat da, baina ez da coworking bat izango inoiz. Zer da Biziola orduan? Biziola guretzako da tresna bat. Goierri eraldatzeko tresna bat, Goierriren garapen ekonomikoa beste klabe batzutan pentsatzeko eta egiteko tresna bat, ez? Iruditzen zitzaigun aukera gendukela, garapen ekonomikoa ere beste klabe batzutan planteatzeko, ez? Lurraldetik egingo dana, lurraldeko beharrei erantzungo diena, eta gure eskualdea burujabeago, orekatuago eta iraunkorrago egingo duen garapena bultzatuko duen estrategia bat edo sortu nahian gabiltza Biziolatik. Hasieratik garbi izan genuen proiektuak izaera kooperatiboa izan behar zula, irabazi asmorik gabeko kooperatiba integral bezala eratu genuen Biziola, eta nolabait
eskualdeko eragile ezberdinak agglutinatzeko tresna moduan ikusi gendun Biziola bera. Bueno, guk beste ekimen askotan bezala, hainbat herritarren bidez eta junginen pixkat ezautzen, Biziolako proiektu hau nola izan mamitzen, eta baita ere eskualdeko hainbat mailetan eta forotan eta pixkat junginen honen berri izaten, eta herrien bertan antolatu zen nolabait aurkezpen bat Biziola izango zanaren inguruan eta lantzen aizinaren inguruan, eta bertan esan genuen, bai herritarrak eta bazkidetuta bat eta beste, baina nola udalentzako ere mahai gainen zen parte hartzeko aukera, guk bai edo bai egon behar gendula olako proiektu baten, ez? Proiekturako klabea izan da Goilan Fundazioaren parte hartzea. Goilan Fundazioa Goierri eskualdeko kooperatiba industrialak batzen ditu, eta lehen bultzada honetan garrantzitsua izan da, bai babes ekonomiko eman dutelako, baina nolabait proiektua bera eta proiektuaren ikuspegia bera ere babestu dutelako, ez? Nolabait eskualdearekiko konpromiso horren markoa, Biziola eskualderako proiektu estrategiko eta onuragarri bezala irakurri dutelako. Goilanek dauken sustapen ekonomikoa, enpresa proiektu berrien sustapena bultzatzeko logika hori, gaina horiek, enpresa proiektu horiek aldan neurrin, logika kooperatiboetatik, ekonomia eraldatzailearen, ekonomia sozialaren nintzetik ikuspuntutik, logika kooperatiboetatik sustatzeko borondate hori, nolabait atzetik dauzketen kontzeptukatik edo izaketen potentzial horretan, Biziola batek kontzeptualki dauken indar hori, uste Goilanek ikusi zula, abiatuta, aurkeztu zitzaigun proiektu zehatz batetik, elikadurarena eta elikadura sarearen artikulazioa izan zen, berez proiektu bezala aurkeztu zena, horrek atxikimendu hon bat izan zuen, Goilaneko nolabait patronen artean. Artikulatzen saiatzea, benetan interesgarri jotzen dugu, adibidez, elikagaiekin ez, nola lotu ditzazkeun ekoizle gehiago izatea, ekoizle horiek herritako komertzioekin lotzea, hala komertzioi auspotzea baita ere, hor sartu daitezke industriatako jangelak edo osasun zentrotakok edo hezkuntza eskoletakok eta esan nahi zut, badago hor eragiteko abaniko zabal bat, nun behar desberdinek nolabait lotzen ditun eta herri txikiei ere nolabait horiek indartzeko bide bat edo irikitzen duen, ez? Nolabait Biziolak eskaintzezun hasieratetik esan beste artikulazio mota bat. Nolabait pixkat antolakuntza garatuago bat, produktore, erosle, konsumitzaileen arteko olako harreman zuzen bat, antolatu bat, antolaketa horretatik helburu finkatzeko aukerak, atzetik nolabait proiektua bideragarri egin ahal izateko konpromezu pixkat gehigarrik, guzti horri, nolabait, sektore zehatz hori, elikadurarena edo produkzio, bertako nekazal produkzioaren sektore horri eman nahi zion pixkat indar gehigarri hori eta artikulazio gehigarri hori, begionez ikusi zen. Izan zen pixkat gehien bat, Biziolarekiko, nolabait, egin zen irakurketa eta irakurketa horretatik erabaki zen, hasierako laguntza hori eskaini, eta gero ere, gure almenen arabera, pertsona norbanako bezala eta baita ere pixkat instituzio bezala, beti ere presente horre egotea, Biziolarekiko soportu hori emanez, eta guk ere baita gure identifikazioa esan zegoen erakutsiz proiektuarekiko. Ez da aurrez idatzitako ezer, eta olako proiektu batek ez, behintzat egiten dizu eta herritarra ire nahi dio ez, sinetxarazi, gauza asko bere esku ere badaudela eta inditzazkeula elkarlanen, eta gero baita ere formaz baita ere da oso garrantzitsu ez, nola gai izan danez, herritarrak, Goierriko herritarrak elkartu eta proiektu baten baitan dena abiatzeko ez, eta orduan hoi oso garrantzitsua iruditzen zaigun hoi babestea eta alde uneinen auspotzea,
azkenen guk ere ulertzen deulako udalgintza ez izatea udala eta herritarra eta nolabait batak besteai zerbitzu emate ikuskera hori, baizik eta udalak beha dauzken almenetatik, baina herritarrek dituenetatik saiatzea pixkat eta hortan sakondu nahi dugu udalgintza herrigile bat edo egiten, herria egiten duen udalgintza bat egiten eta herritarrak alduntzen dituen udalgintza bat egiten. Esan da bezala asmoa asko zabalagoa da biziolarena. Elikaduran eragin nahi dugu, baina kulturan ere bai, eta etxe bizitzan, da aisialdian, argi genuken ez gendula proiektu txiki bat nahi, ez gendula zerbait anekdotikoa nahi, baizik eskualdean benetako eraldaketa sortuko zuen proiektu bat nahi gendula. Irun hirian, 2020 urtean hasi dira raiderrak ikusgarri egiten. BDSkopetik kezkaz bizi da hori. Ohikoa ez den modu batean, BDSkopek bizikleta bidezko banaketa kooperatiba diseinatu du eta honen bideragarritasun baldintzak landu ditu. Hori, eraldaketa fabrika programaren baitan egin du. Deialdia luzatuta, kooperatibistak izango diren herritarrekin prozesu bat eman da. 2021ko martxoan, Badoa kooperatiba sortuko da. Langileen esku dagoen bizikleta bidezko banaketa kooperatiba. BDSkop elkartearen planteamendua bada edo helburua da gizarte ekonomia sustatzea bidasoaldean eta noski horrek guztiz bi hanka horiek ditugu, alde batetik gizarte ekonomia bera ulertuta gizarte ekonomia eraldatzaile moduan eta bestetikan bada lurraldetasunari bidasoaldea deitzen diogu gure lurraldea, uste dugulako ikuspegi edo konflikto edo gatazka edo erronka globalen aurrean lokalki ekin behar diogula, hau da lokalki eragin behar zaiola. Eta ikusten genuen jartzela momentua beste pauso bat emateko, ez? Bai tokia, gune bat, egoitza bat eukitzea, eta aldi berean aterki juridiko sortzea gure proiektuak elkarlanak eta bar aurrera eramateko bereziki kanpora begira. Eta oso modu naturalean eta nahiko azkar uste dut sortu ziren hainbat gauzak. Bapatean, ari ginen konpartitzen kontabilitate, fiskalitate eta laboralen kontu horiek, eta gainera modu solidario ordaintzen. Azken batean ekintzailetza oso diskurtso individualistaren baitan kokatzen da, ez? Bere burua egiten duen horren, pertsona horren, amets horren sortzaile edo pertsona naufrago bakarti horren irudia dago ekintzailearen atzean, eta uste dugu gizarte ekonomian ezin dela gehiago horrelako ekintzailetza bat sustatu. Badoa sortu zen duela 2 urte ideia, eta hau sortzen da berriro agian globalki heldu diren erronka hauetatik hasita badakigu Amazon dela munduko enpresa dirudunetako bat, eta horrekin batera Globo sortu zen, gure inguruan. Eta gainera horren neko jarraian pandemia pasa zen, eta online erosketak eta etxerako banaketak asko hasi ziren. Neukan buruan horrelako run bat, zerbait egitea niretzako, ni nahi nuen izan nire denboraren jabea. Bi haur txikiekin, intentzia zen zerbait sortzea txirendaren inguruan edo. Eta hori, bueltatu nintzen orain dela 11 hilabete, bertzenatik, eta justo zegoen, ez dakit nola zan, Badoa zegoen sortuta, baina zegoen pixkat en el limbo, ez? Ekintzailetza programa askotan kontatzen da zenbat sortu diren, baina ez zenbat biziraun duten. Eta uste dugu gure egin beharra ere badela ez bakarrik sortzea, baizik eta zaintzea eta mantentzea, ez? Eta horregatik Badoak sostengo eduki du, BDSkopek sostengatu du Badoa urte bete gehiago. Eta hortik aurrera, saia hartu nuen nik eta Jonese, beste lankide bat, Jonesekin gure menpen, Badoa, eta
Claudia eta Bernako eta Gairen laguntzarekin. Eta hortik aurrera, hasi ginen pixkat, hori kudeatzen pixkat nola egin behar zuten gauzak, banaketan historia, norekin hori komertzialan egin, administrazioa eraman, gauza pila bat, ziren superberriak niretzat, pixkanaka hasi ginen, buelta ematen edo ez dakit nola esan, berriro badoari, pixkat berriro pizten. Eta hortik aurrera, justo ateratzen aukera bat, elkarlan bat egiteko udaletxekoekin, eta ateratzen Irun Marketplace, da plataforma bat Irungo komertzioak saltzeko bere produktuak. Eta beraz, proiektu hau Irun Market sortzen den momentuan, Irungo udalak badu interesa banaketa jasangarria izan zedin, eta horregatik gurekin harremanetan jarri ziren banaketa egiteko marketplace honetarako. Eta da aukera bat, pixka bat, alde batetik Irungo komertzio lokala sustatzeko, eta beste alde batetik, azkenengo bezeroari aukera hori eman, eta errestasuna eman, eta gainera repartoa doain da. Eta gure funtzioa da banatzea. Konturatu garena da, dago jendea, zahartuta dagoen jendea, batez ere behar dute beste tratu bat, azkenean ez. Ez da bakarrik eramatea janaria, ez da eramatea pakete bat, erosketak, edo ez da bakarrik hori. Beraiek nahi dutena da horrelako gertutasun bat edukitzea, hitza egitea beraiekin, izan beharko genuke horrelako zerbitzu ekstra bat, ez? Horrelako jendearentzat. Eta gainera Irungo kasuan bereziki banaketa jasangarriaren beharra badago, 60.000 biztanletikoko hiria denez erdigunean emisio txikiko gunea ezarri beharko dute. Daude zailtasuna bai, baina azkenean hori, ez badugu nahi gure komertzioak ixtea, eman behar dugu pixkat bultzada bat edo. Gertatzen zaigu zaintzarekin, gertatzen da banaketarekin, oso jarduerak prekarizatuak dira, eta nola ez gaude ohituratuak, oso zaila da gero nahi badugu baldintza duinarekin egotea langileak proiektu horiek aurrera eramatea. Garraio publikoa erdi finantziatua den bezala, uste dugu bizikleta bidezko etxerako banaketak ere erdi finantziatua izan behar duela. Ikusten dugulako benetako prezio erreala ordainduko bagenu, litzatekeela inolaz ere jasangarria izango ez dendarientzako, eta agian ez da azken kontsumitzailearentzako. Ondorioz, logika berarekin ikuste dute horren zabalpen bat egin beharko dela, eta hau bezala agian beste arlo batzuetan ere ikusi beharko da, erakunde publikoen esku hartzerik gabe benetako errentagarritasuna edo benetako jasangarritasuna eman daiteke. Lurraldea sare ekologiko eta soziala da. Bizitzak, historia eta geografia batzen diren lekua. Baina nola eraldatu? Jule Goikoetxea filosofoak dio, lurraldetzea, lurraldeak sozialki eta politikoki ekoiztea dela. Zer da hori? Bertan nola bizi nahi dugun erabaki, eta hori gauzatzeko, harreman, erakunde, logika eta kultura jakin bat edatzeko prozesuak gauzatzea. Horrenbestez, ze lurraldetzen mota da ekosistema burujabeena? Ekosistema burujabeak bizitzaren oinarri diren sektoreetan burujabetzak eraikitzeko tokiko aliantza zabalak dira. Eraldatzeko borondatea duten agente ugarik osaturiko sare lurraldetua.